hasi zen, orain dela 9 urte. Berez da Instituto Foral de la Juventud, Arabako Aldundiak Jeldararekin batera egindako antolatutako udaleku bat. Banatzen ditugu taldeak talde txikietan, gero joko duten entzaioekin batera, kontzertu emango duten talde hori, horiek erabiltzen ditugu, tailer desberdinetan eta antolatzeko. Gazterroka lehendabizik urtean eta nola den gaur egun pila bat aldatu da. Esentzia berdina izan da, beti ikastea, azkenengo egunean lortzeko kontzertu bat ematea, hori esentzia mantendu izan da. Baina gero azken finean, tailerrak eta emateko modua eta antolatzeko modua refinatzen funda eta naberitzen daia, 9. urtean, esperientzia gehiago dakagula, antolatzeko modu hobeak eta hobera juntala.